Euskaltelen Zuntza Max. Zuntza potentzia maksimoan. Eskuratu Wi-Fi 6 duen Zuntza Max. Mugikorra giga mugagabeekin eta telebista hilean 59 euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Zuntza Max 3 hilabetez. Kontratatu 17,40an. Arratsaldeon, Hezkuntza Nazionalarekin adostutako hitzarmena ez dela bete salatu du Zehaskak eta gaineratu duenez, zalantza handiarekin egingo diote aurre brebeta eta basoa azterketei. Bada azterketak euskaraz egiteko eskubidearen defentsan, helegitea jarri du Zehaskak administrazio epaitegian. Azterketei buruz, azken urteetan izan diren gibilapenei buruz, hainbat eta hainbat mobilizazio egin ditugu, hainbat elkarrizketa egin ditugu, eta orai erabaki dugu bide berri bat hautatzea, ez ginena oraindik baliatua da auzitegi administratiboarena. Basoko ahozko handiari buruz badugu hitzarmen bat izenpetua Hezkuntza Nazionalarekin eta badugu estatuaren engaiamendua gure ikasle guztiek ahozko handiaren parte bat euskaraz egitenko dutela. Aldiz, azken bilera horietan, errektoreak handigu hori ukatzen zuela eta errefusatuko zuela gure egun ikasletaik 90 utziz eskubide hori bakarrik euskara beriztasun gisa hautatu duten ikasleai. Beraz, gutiengo tipi batentzat. Badugu hitzarmen bat, izenpetua, badugu estatuaren engaiamendua, ez dutena bete nahi, horregatik auzitegira goaz, epaile bati erranarazteat Hezkuntza Nazionala behartua dela aplikatzea hori, eta gure aur guziek, gure terminaleko ikasle guziek eskubidea dutela ahozko handi hori euskaraz pasatzea. Guretako dokumentua biziki argi da. Ez da interpretazio konturik izaten al, eta espero dugu epaileak ahazen eman dikura hortan. Legebiltzarrak proiektu pilotu bat eskatu dio Jaurlaritzari. Eskoletan software libreko plataforma bat martxan jartzeko. EH Bilduren ekimenez, erdibideko zuzenketa bat sinatu dute EH Bilduk, EAJak eta PSEek. Digitalizazio etikoa eta arduratsua izan dadila eskatu diote Eusko Jaurlaritzari, baita software askea susta dezala ere. Software askea aukeratzea, teknologia jakin bat aukeratzea baino gehiago da. Filosofia kontua da. Software askeak aske egiten gaitu. Ezagutza partekatzen du. Komunitatea eraikitzen da. Nos parece que es un tema muy importante para la educación y que además lo va a ser mucho más en el futuro, porque se trata en resumen de avanzar en la transformación digital y en la inclusión. Arautzearen eta zuzen arautzearen ideia, askatasuna eta aurrera bideak gizarte bezala eta norbanako askatasuna ez daitezen kolokan. Bestalde, feministak Sanferminetako sexu erasoen aurkako maitik altzatu dira. Eta indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak salatu du Maia Alkateak edukiez ustu duela sexu indarkeriaren aurkako kanpaina. Erasorik Abortuaren legearen aurre proiektua onartu berri du Espainiako gobernuko ministroen kontseiluak, baina bada bertan aurrera egin ez duen proposamen bat.
hileroko higiene produktuen beza murriztea. Evidentemente no era el lugar para hacer una rebaja fiscal y tenemos que trabajarla en el proyecto de presupuesto, que yo espero que pronto empecemos ya la negociación y por tanto cumplamos no solamente con los programas electorales, incluido el del programa del Partido Socialista, sino también del acuerdo de investidura del Gobierno de coalición. Por tanto será en el debate de presupuesto, que es donde tenemos la capacidad de abordar todos los temas fiscales con toda la seguridad jurídica, donde este tema se planteará, y así se lo comuniqué a la ministra de Igualdad y así también creo que en el día de ayer ella lo transmitió. Bada, Espainiako bilkurez gaur ekin diote ikusentzunezkoen lege orokorraren eztabaida formalari Espainiako diputatuen kongresuan. Aurre ikusten da maiatzaren 26an bozkatuko dela legea osoko bilkuran, eta asteon, hainbat euskal elkarte eta gizarte eragileek legeak jaso beharko lituzkeen ardatz nagusiak proposatu dituzte. Hartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Lan gatazketan berriz, ia 3 hilabete igaro dira Alkontza enpresako langileek greba mugagabea hasi zutenetik. Lan usteari ekin zioten enpresa kaletutako 25 langileen kontra. Erabakia gainera epaitegietara eraman zuten eta laben ustez maiatzaren 24an izango da auzia. Bada, epaiketaren atarian protestak areagotu dituzte eta bihar adibidez manifestazioa egingo dute Berangon. Momentuz dekogu laperi ailegatu zaigo epaiketa eguna, eta da maiatzeko 24, itxun barugu pizka bat, uste dugu 24 izango dela. Baina helari eta komisioneseri ez diete ailegatu. Orduan ez dakigu batuko diren guztiak, edo ez dira batuko. Zer espero dugu? Gu irabaztea. Jadalamagu 81 egun greba mugagabean, eta ez dau produziorik, ez dau ezer. Bakarri dau lan egiten dabez delineanteak, ingenieroak eta horrela, baina produzioa ez da teratzen handik. Zaldibaren gertatutako hondamendea gogora ekarriz, zendutako Joaquin Beltran eta Alberto Sololuzeren oroimenezko oroigarria jarri dute Eitzaga auzoan. Otsailaren 6an 2 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zenetik, eta azpian Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran langileak hil zirenetik. Sololuzeren gorpua bakarrik topatu zuten eta duela urtebete Jaurlaritzak bertan behera utzi zituen Zaldibarko zabortegian Beltranen gorpua bilatzeko lanak. Zabortegian gertatutakoa oroitu asmoz eta 2 biktima komentzeko helburuarekin Zaldibar argitu ekimenak oroigarri bat jarri du Eitzaga auzoan. Eitzagan gertatu zena, inork ez dezan ahaztu. Bigarren urte mugan ezarri nahi zuten eskultura, auzoko lorategi txiki batean, baina udalak dekretu bidez baimena ukatu zien, hondamendia gogoratzeko beste oroigarri bat ezartzeko asmoa zuela argudiatuta. Harridura sartu genuen erabaki hau. Udal gobernuak urtean zehar hondamendia gogoratzeko oroigarri bat jartzea erabakita daukala dio dekretuak. Oraindik ez dutela erabaki noiz eta zein motatako oroigarria jarriko duen. Baina jartzen denean, ohartaraziko digula bertan egon gaitezen. Orain baina Eitzagako herritar talde batek gauzak bere lekuen jarri nahi izan ditu eta eskultura jarri dute auzoan. Ez baitute ahazten eta ez baitute ahaztuko. 2 langilera hilda baten gorpua zaborpean utzia, 1000 herritar kaltetuta, lurrak aira eta ura kutsatuta, 100 lagun borrokan gertatutakoa eta ardurak argitzeko. Halaxe adierazi du Zaldibar argitu plataformak. Eitzagan gertatutakoak izan dezakeen oroigarririk sentikorrena eta egiazkoena herritarron eskutik datorrena izango delako. Herritarren ekimena delako. Eta eskultura Eitzagan gertatutakoa oroitzeko bereziki sortua delako.
Gertatutako guztia gogoan orain omenaldi hori gauzatu dute. Klima larrialdiari aurre egiteko bere buruari jarritako erronka handitu du Europako Batasunak aurkeztu berri duen programa baten bitartez. Klima larrialdiari aurre egiteko helburuarekin eta Errusiako energia menpekotasunetik askatzeko Europako Batasunak ezarrita zuen erronka handitza erabaki du, aurkeztu berri duen REPower programaren bidez. There are two challenges we are facing, defining and immediate. The one is climate change and the other one is the Russian invasion in Ukraine. Orain arteko planaren helburua zen CO2 isuriak 45% txikitzea hamarkada bukatzen denerako. Horretarako bidea zen energia berriztagarriak potentziaren 40% izatea 2030erako. Plan berriarekin 40% iritsi nahi dute, baina oraingoz energia berriztagarriak 22% besterik ez dira. Tarte horretan energia garesti egon daitekela onartu du Europako Batzordeak eta ontzat hartu du gasaren prezioari gehienezko muga bat jartzea eta argindar konpainien irabaziak zergapetzea. Helburu hori gauzatu ahal izateko Europar Batasunak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarri proiektuak eta indar handia jarriko du Europako Batasuneko eraikinetako teilatuetan. Hala nola eguzki panelak izan beharko dituzte eraikin publiko eta komertzial guztiek 2027erako. Eta Europar Batasunaren finantzaketa izango dute horretarako, 26.000 milioi. Eta 2029erako utzi du etxebizitza berri guztietan panela jartzeko betebeharra. Teilatuen moduko proiektu txikiekin batera, energia berriztagarrien proiektu handiak ere beharrezkoak direla uste du Europako Batzordeak, eta kexu da denbora gehiegi behar dela inbertsioak gauzatzeko. 6 eta 9 urte artean eolikoentzat eta 4 parke fotovoltaikoentzat. Urte betera jaitsi nahi du epe hori, prozesuaren urratsei gehienezko epe bat zehaztuz. Bruselak eskatu die estatukidei parke horiek jar daitezken lekuen zerrenda egitea, alde batera utzita ingurumenaren aldetik balioa duten eremuak. Bernard Etxepare lizeoaren handitze lanak ordaintzeko Euskara hutzean, erliebean eta Euskal Herria osoa jasotzen duen mapa bakarra kaleratu zuten eta orain musika jarri diote kanpainari. Sakonki maite dut ene herria. Euskal Herri berria, mapan marraztu dut, herri zar bat gaur Euskal Herri berria. Mapa bat baino gehiago da gure nortasunaren irudia, Euskara zeharkatzen dugun hizkuntzaren zubia, mapan gu gara Euskal Herria. Kirolean berriz, Germán Lejarreta eta James McLeod pisatu dira San Mamesen boxeo borroka hasi baino egun bat lehenago. Eso super fuerte. Este será el plato fuerte de la cara. Y nos celebramos 62 puntos para Mayuba Upti, un aplauso por favor. 62 350. 54 950 para 55 400.
67500 James Murcroft. Ahora Noriega, llamamos a la báscula, por favor, a Jairo Noriega. Besterik ez guraldetik gogoratu une oro aurkituko gaitu zuela zuzenean ala nahiaran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Askapena Euskal Herriko erakunde internazionalista da eta 80. hamarkada bukaeran sortu zen, orduan aurten ja 35 urte ospatzen du Askapena sortu zela, ez? Hau kontatzen da 1980 urtean desagerrarazi zuten gazte baten historia, ez? Bueno, danok ezagutuko dezuten Jose Miguel Etxeberria Albarezen historia, naparra, bai. Orduan, orokorren kontatzen dena da, familia horrek 51 urteetan jasan duten, edo bilaketa horrek eta desagertarazpen horrek sortu diren sufrimendua, ez? Duela 6 urte edo, Memoriaren Institutuko arduradunak gonbidatu gintuzten bilera batera, non azaldu behar zuten zer zen memoria duten eskolaren egitasmoa. Asmoa da, memoria lantzen duten edo lantzen dugun ikastetxe guztion sare bat osatzea, elkarlana bultzatu eta memoria eta historiaren inguruko egitasmo guztiak bideratzeko. Musika zuzenean telebista saioaren 178. atala monografikoa izango da. Saio osoa Delirium Tremens taldeari eskainiko diogu. Maiatzaren 28an Beck gunean eskainiko duten kontzertua eta argitaratu duten Hor dago disko berria aitzaki hartuta. Horretarako Usurbil herriko Aritz Arregi estudioan egin dugu hitzordua Kostaldeko Laukoarekin. Delirium Tremens taldea, bueltan da. Taldea desegin zela 30 urte bete diren honetan, Mutrikuko taldeak itzulera iragarri du. Eta ez datoz esku hutsik. Betiko kantu klasikoekin batera, berriki kaleratu duten Hor dago diskoko kantuak ekarriko dituzte zuzenekoetara. Iragana eta oraina uztertuz zuzeneko emanaldietan. Gaur, musika zuzenean telebista saioan, ikusi, ikasi eta ondo entzun. Ez nuen uste hemen egongo gineneik gaur ilargi batzuk badira elkarri ikusi ginela onala ez gaude denok altza bihotzak lagunak bi egun beste ez dira ez dezagun alperrik galdu ez bat az bestia 2019ko neguan, taldeeko kide izan zen Inigo Muguruzaren omenaldiak piztu zuen itzuleraren sua. Geroztik, isilpeko lanean izan da Mutrikuko banda. Bai, berez batu ginean omenaldi horren kontura, eta batu ginean ere ez ginen konsiente hola bukatuko gendula, baina bai, izan zen batu, ensai hau, jo, eta jota gero suposatzen zen, bukatzen da ere, asuntua, baina taldekide bati azakon ankartekua berotzen eta bestiei barziak jartzen, eta behin gengo de, behin gazte bengo, behin gaurrea, bai ez, eta guztia, eta izketan egin nuen denporatxo bat. Azken dien erbak egin nuen, bai, aurrea, baina, bueno, beste plan baten ez, garri zarten kanta berdinak egin bakarrik. Pues de primeras, nos juntamos para el homenaje de Íñigo. Y ahí se empezó a picar un poco ahí el gusanillo y tal, y bueno, dijimos, una vez que estamos ensayando,
¿por qué no hacemos un par de conciertos? Aprovechando y poco a poco la bola se ha ido haciendo más grande y al final, pues eso, grabando disco y saliendo de gira ya también. Hor hasi zen pixkat Inigon errua esan da, geure geuke berriz hastia, eta bueno, han hasi ginean pixkat izketan, zela jarraitzu. Erabaki ginen bueltatzea 2008ko hasieran, 19 esan zen omenaldia, eta gero COVID-aren kontura lusatu zen gauza. Eta lokalian sartu ginen eta hasi lanian eta gauza batzukin behar bezala, 20ko urrian. Eta lanian hasi kantabarria prestatzen etala, urriak azaruak aldean. Denok ez dugula gozatu, aterkin berdina. Taldea hirukote bezala itzultzen da 2022 honetan. Andoni, Patxi eta Juantxo, eta Inigo ordezkatzen Aritz. Ez hori bakarrik, kantu berriez osaturiko hor dago disko berria dakarte bezapean. Bai, izan duen, gozaba da itzultzia hirukote moduan, pixkat morriztutako diren ere, adibidez, Iroro Planoko kantuak, Inigon faltia, edo beste gitarrista bat eduna somatuko zen, zuenia joteko. Eta horri bueltaka, buelta etxekotaz, disko berri batekin edo denpora hartu, bakala bila, goza pila bat, denpora behar da, eta bateria erosi berriz, eta bakoitza bere historian sartu, de txupatxiri, ez derreza, gaur egun, bakoitza bere bizitzaraka. Eta, bueno, azkenean erabaki nuen baiez, denpora harteko bendula, eta diska berri behar hasi prestatzen, eta horre botako bendula. Kantak berriak dira danak, eta, bueno, hasi genduen ensaiatzen abuztuan 2008an. Da, bueno, hor hasi genduen pixkat gauzak prestatzen, kanta berriak, gitxika, bueno, pandemiakin ere, denbori eduki deu, gauzak lantzeko, eta hori pentsatu genduen, da, bueno, usteet ondo ondala disko berriak etxia, eta, bueno, nik usteet hori da bilia zehitzeko. Argi utzi dute ez datoztila berbena bat izango baliak bezala, venga, guain gogua jarri zailuk eta hiru kontzertin euskila eta kiston lan. Ditek, behaiek, zer Inigon omenaldi hartatikan ez diru gehaturein, erabaki zuten diska martxan jartzia, eta ez diru gehaturein, eta oso konstantia dira, ez da arazoik ensaio bat inberdala, ensaiatu argi da kate behaiek ere gauzak ondo egin dituztela, eta hori positiboa da. Que no solo es eso, era ensayar lo viejo y sacar, bueno, eso es lo que dice vivir de rentas, lo que hay trabajo hecho. Ia 30 urte elkarrekin jogabe egon ostean, 2019ko abenduan Bilboko kafe antzokian jo zuen taldeak. 4 kanta bakarrik izan ziren, baina oso zapore ederra utzi zuen hirukoak. Bai, ondo hartzen zuen, ez? Bai, zorionez, 2 hilabete bakarrik egon da ensaiatzen. Zazoi hartan, ni niko izan urte pila bat gitarra elektrika joa, azkeneko zedozarren nola 2013an lekitzeko bandiakin. Hone, Juantxok baterisa, ez zoan jo, azkeneko 25 urtean, igual. Eta, bueno, ez da berdina, ez beha eta ez nita guza batzuk, ni digo fizikoki. Baina, bueno, hasi giren eta gustora, eta ia hartu ginen, bakarri bilabetean 4 kanta bakarrik esan ziren ere, baina, bueno, konturatu ginen, puntilloa hartu ginela eta bat zegoela zer horrez. Bai, jo, hori gaitza esan zen, ostra, meritxua dakau, porque 10 entzaioen gendun, 30 urte pasauta gero, eta
ni ez jo baterez, Andoni gitxi eta Patxik ere gitxi. A los 2 años o 3 de separarnos, estuve con Anticuerpos, con un grupo de Logroño, que eran gente de Vitoria con el difunto Pedrito y tal, Cicatriz, Imamen y Guille de la UBI de Madrid. Sí, estuve 1 año con ellos. Empecé cantando, pero al final acabé tocando el bajo con ellos. Desde entonces poco, en casa pues un poco, de poner algo encima tocar por encima de algo de los discos y tal, pero nada, poco. Bueno, nahiko ondo ertetzoan, bueno, pozik. Elia ere pozik zauan, osea que... 6 urteko musika bidea egin zuen taldeak, 1985-tik 1991-ra. Diskoak eta zuzenekoak uztartu zituzten, eta ondare bezala, gutako askoren memorian tatuaturik geratu diren kantu asko eta asko utzi zituzten. Nire garai hartan esaten iruditzen hori para nada, eta lehenengoan ere ez, gero pixkat azebideatzen bai esatezun, bueno, 6 urte bakarrik ginen, eta bai, bide eusko estudioan, zuzenian, bestia konpartitu da, bai, baina, bueno, zela alperputa batzu ginen. Bai, geure kanta batzuk, hor gelditxuia, kantak ikusi bezala, olaino iunak, oan jo jende asko, jendea entzutzeu, ez? Jaixetan, bai, 6 urte egon ginean jotzen, bueno, diskuen aldetik, hiru disko atea egin duen, 3 LP, eta gero erdibana zarrapokin, eta, bueno, bai, 6 urtean nahikoa egin duen. Eta, bueno, asko mobitzu ginean, bai. Bai, kantuak entzuten dira, eta nire batzuetan horretxu zen, kantu batzuetan zenbat berzio eta zenbat jende ezberdinek itzen duen, eta hori, eta, ostia. Bai, zeinali da, zoze dagoela, bai, eske oso era desberdin askotan, ja, ikusi daka berzio batzuk, bueno, ez daka ikusi beharrik bate bestiekin, baina ezetako ez, erazokinan zei, hori, gogorra, Bilboko tekno disko bat eintzan asunto bat, batekia manera, bandiena, beste jende batzuen ikusten dut, ez da ditzu, bai, bueno, ondo. Hirukote moduan antolatzen da taldearen itzulera. Hala ere, laukote bezala grabatzen dute diskoa, eta laukote bezala taularatuko dira Aritzarregi bigarren gitarran lagun. Bai, bat egin honean ezketan egin gozo batzuna eta ondo lotuta lagen duen eta zain honen behar du diskoa hirurok. Ez gehaziko bain gitarra baten bila eta ez da izet, eta bakizer, niri hori iruditzat, zaila baino pixka bixo, ez? Ez da gitarrista bat topazia da, pertsona bat topazia askotan. Taldeko kide bat zean behar da eta berak izan furgonetan, ensaiuak eta ordu asko pasau bihazu eta lehenengo da pertsonia eta gero zela joten nuen gitarria edo loketoke. Eta bueno, sin más han ginen, hirurok hasiko ginela, tala seginen. Sí, hombre, cuando éramos 3, claro, había que bueno, no sé, igual llenar más huecos o no sé cómo llamarlo. Ya con Ardis ya, claro, Ardis, hombre, aparte que la última fase del Lirium siempre estaba Ñigo también, claro. Y ya sí, si queremos recuperar algún tema antiguo también, tenemos que meter otra guitarra también, que de principio no lo pensamos tampoco en meter otra guitarra, pero ya una vez de grabar el disco y tal, conectamos con Aritz y aquí estamos ya, los 4. O sea. Bai, eta kolore bat eman taldiak ere, kolore bizo beste gitarra batekin, eta Inigo sartzen oso ondo taldian. Baina Aritz bezala, zorionez, lako guzetan suerte asko eduki du. Berez, taldia hirukete bezala sortu zen, eta lehenengo diskare ikusi, eta beste konpartitu ere hirukete moduan grabo zen. Eta ikusiko kantak eta guzak hirukete moduan ere sonatzen du,
Inigo bezala, Inigo asko ez zuen delirien gurean sartu baino nugu, eta hau bezala pertsona oso harrizia zen, eta aritzere basakizan nun sartzen zen, eta badaki zein dela sartu goza batzuk etxen zuk esan dezuna lehenez, hostia, hau zer da, de repente delirium noa jundia, ez? Ajira bat ematea. Badaki gure estilua, badaki guztak, badaki etxen, eta sartu dugu oso ondo. Aritz Arregi estudioetan grabatzen dute disko berria. Azken 2 urte hauetan sortutako kantu berriek osatzen dute lana. Teknikari izatetik, taldekide izatera pasa da Usurbil herriko musikaria. Bai, zein izango zen, baina bai. Zentzan hori, etorri lehenko 2 kantak grabatu behakin, grabatzea etorri baino nino etorri hona, ezautu beha, izkietan egin behakin, lehenko alteik ondo, konozio politxa, etorri ginen, grabatu 2 kanta, oso ondo behakin, Pelin hona eta patxaria grabatzeko orduan, eta guztak ondo. Eta gero, egon ginen, Juantxotan izketan, hori, pixkat, daronak hau lana eta esan zuen beste bizimoru batzuk. Eta denporia horrea zikuen, eta guen, esan ginen, aritzekin, proposatzen baixu pixkat produzio lana edo pixka guza batzutan laguntzi, eta bale. Eta horre ginen, eta proposau, eta beha zetxuen baiet, gustura, eta guzia, eta zein lanian. Eta, bueno, bere ere zen un poco etxandalo Estefos horre gitarreakin eta gozatxo batzukin. Eta egun batetik beste hori izan zen, egun batetik beste ere, Inigona bezala, kurioso. Baina bai, batu ginen Juantxotan egu eta bizaldu zigun olako produzio lan bat zain batia deputa danarriro, baina hemen olatu alor gauzak eta 3 bakarrik ezin egoin. Eta horre ginen hona xe, eta hor zegoen Ariz jarritzea. Taipien ginen ametxe, ginen Ariz behatia. Edo izaldu guzti beste moru batea, kontuan eukitza 3kotia gazela, edo bestela entxufa gitarri eta segurekin joten, tio. Eta bedo, hemen dugu gurekin. Etorritxuan hasiera batien hirukote gisa, oso garbi zeukaten hirukotia ziala, eta orduan sonidua pixkate ala izan bertzun. Bateria bajo eta Andonin gitarra. Eta Andonin gitarrakin lokalian egon nintzen pare bat aldizola, eta Andonik esatezun ez da doblatu uretzula egingo. Gitarra bat eta toma por saco. Claro, hau datozti garaia aitatikan eta, bueno, garaia aitan ez dituzten gitarrak bikoizten, bat alde batien eta bestia bestaldean, indar gehiago mateko naiz eta berdina egin, ezta? Baina ni saiatu nahi zena da, bai ordun eta bai bigarrengo tandan, nolabatxe errespetatzen behaien idea eta behaien nortasuna. Ezin dezulako horren talde markatua izan dana, goain erabat beste sonido batekin itzultzia, ez? Bai da, hortan asko daka ikusirik Aritz Arregi, geure tekniku esan da, eta oain gitarristia bezala segiko da, gurekin, segitzuko da, eta beak ere bere tokia eman dio soinuai, eta uste oso importantia esan dela. Hola, tío, aspaldiko ondo Andria zelan Talanian galdetzen badiazu erantzungo dizut nondik hasi ez dakit benetan diozut ni neu izorrauta bizkarrez zurra jota ikusmena galtzen da prostata bizatzen emaztea hobeto ematen da bada urte bete beste batek. Delirium Tremens taldearen letrak beti izan dira bereziak. Zuzenean sartzen diren horietakoak dira, egunero gertatzen diren pasadizuetan oinarrituak. Zuzenak dira, lore askorik gabekoak. Disko berriko 8 kantuak ere, olakoak dira. Egun taldekideak bizi dituzten garaietara egokituak noski. Bai, hori esaten badezu, deputa marri saiatzen nahi hortan, bestagitzen mezu bat ematen aldan sinplien ez da izan esan, gauza bat esateko alde zuzen milerata, ez? Aldi oso eman zuen ezun beste buelta, eta lora bizo ipini, edo aurrenau, edo zuzeno esan. Eta, bueno, saiatzen nahi nirakaten hizkuntzakin eta barakaten kapazitateakin, gauzak etzen lehenengo adirazteko ni sentitzen etena, eta gero jendeak ulertzeko nik nahi detena adirazi. Eta iatzen bada, puta nahi. Lehen esan duztena, jendia konturatzen bada zen egiten esan kantakin eta guzia, bai, eta normala da, ez?
ezin deterten, egori ere ez da bain dela 35 urtekua. Ez da kale hartzen eta ez dugu pikuluak iran agostiaz eta pelotazioak eta kontrolak emanerakoak eta deustuko zubixan agostiak ez da hitz. Egoria beste bada, dan aldatzen da. Guk ere, gure egori ere zaberdina, ja beste 30 urte gizo dakau. Beste goza batzu pasatu duzu eta beste goza asko bizi izan duzu. Orduan, karo, oain ezin egin buelta 30 urte zegoela zubernik. Kale ertetzen eta manifestazioetan puten gero esateko berri esputa polizia. Ez. Bai, bakoitza bere bibentziak erakusteu, da Andonik holaxe ikusteu mundua eta bere historiak daka, bere rollo pertsonalak dira, ez? Eta zela ikusten dugu beha gauzak. Hor dago diskoan betiko Delirium Tremens taldea antzematen da. Bateria potente bat, baxu sarkorra, gitarra soinu berezia eta guztiaren gainetik Andoniren ahotsa. Gauza berriak badira kantu berrietan, baino beti ere taldearen oinarriak mantenduz. Ez gu zara dakau, ez dakigu beste musik itzen. Ez da... teknikamente ni eta Patxi nahiko morriztuta gaude. Hau, baterixak joten oso ondo joten eta hauek eta beste puntu harreka ez, baina ez dakit, ez dakit beste goza bat itzen. Eta, kontuan eukidar da, eta igual urrengo galdera bat izango dara musikaldetikan, oainguan, idea guztia kantuenak ekarri dugu Pantxok, Txufuk. Kantu bat ezek aritzena zalaka joien zakoana. Baina, eta egartzen da, Deliriumeko bezala, lehen etxekin una nia zen izan bezala, gero biso batea, oain pizkatele gaunan hori behatan, eta egartzen ideak, eta gero danon artian landu, eta listo, baina da Delirium da, ez? Bai, ni prestatu dut borradore batzuk, da gero talde guztia amaitzuen diegu kantak, da beti bezala, Andonik sartu dugu hitzak, eta bai, igual gelitzu idea gozatxo bat edo beste, asko ez, hau ondo igual ez, baina hau ez da Delirium teio, ez da izan esan. Baina, holako bat edo beste txiki izan esan, normalian, bai bat hori gitarra zobatzeko pizka bertxeak, ez da izan esan, garunan, zentzuri hau, geu, zelikin hori ala, lehen ere txikin beste gozarrero batzuk, tartien gure kantak ez dira hain linealak, ¿es? Sí, yo no suelo componer, siempre Andoni y Juancho también. El batería es el que más trabajo ha hecho en este disco. Los anteriores trabajos siempre han sido los dos. O sea, Andoni y Juancho siempre han sido los compositores. Yo siempre vamos dos, siempre. O sea, yo siempre lo sobrehecho. Un poco comodón, un poco... Bueno, no sé cómo llevarlo. Bai, kanta batzuk oso Delirium dira, eta beste batzuk, pixkat modernua igual, modernu, ez da modernua, baina, geure estiluen, baina oaingo soinuekin, ez? Eta gero, nik uste importantiena da, lauron artian, soinua kompakto bat eukitzia. Eta hori, lehen euki gendun, da gaur egunean ere, nik uste lortu dut deuna. Ba, nik sorpresa hartu nun, pentsatu ze Andonik igual zentzortan lan gehiago ekarriko zitxula eta hola, eta baina, bai, beha hartu zea hoi eta Andonin laguntzakin, baina bai, hasierako bozetuak eta beak ekarri ditu. Gitarra jotzen du pixkat eta Pantxo bai da igual riffetakoa gehiago. Igual bateria izan da eta hola, komposatzeko eran da bai daka The Cult edo ACDC baten puntu bat izan dezake bai. Andoni da etereogua edo